Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez unat magazinera. Gaur asteazkena dugu, martxoaren 22. eguna, eta gaurkoan beti bezala, bi elkarrizketa izanen ditugu hemen. Lehenik eta behin Mikel Arregirekin egonen gara, bera Euskara Bideaneko zuzendari koordinatzailea da, eta duela gutxi berriki egin duten azterketa soziolinguistikoaren emaitzak kontatzeko, plazaratzeko jardunaldi batzuk egin dute, eta Mikelek ere kontatuko digu, zer den azterketa horretan aurkitu dutena. Gutxi gora bera, zein den Nafarroako Euskararen egoera 30 urteko bilakaeraren perspektiba horretan. Ikusiko duzue ezagutzaren inguruan, erabileraren inguruan, eta euskararekiko jarreren inguruan solastuko digula. Aski interesgarri ikusiko duzue. Eta bigarren elkarrizketan, kulturako kontuekin hasiko gara. Kasu honetan, Ane Pikazarekin, solasean, bera antzeslea da, zuzendaria baita ere, eta hortziralean Gaiarren egonen dira, 8:00 Jerma antzeslana aurkezten. Bera kontatuko digu. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1584 urtea zen, Nafarroako Enrike laugarrena izango zena Frantzian, Parisen sartu zen. Frantziako errege berria izan zen otsailaren 27 geroztik, eta protestantismoa utzi eta katoliko bihurtu ondoren, Frantziako koroa lortzeko xedea ekarri zuen. 1903 urtean, Kubako gobernuak Estatu Batuakei Guantanamoko portu eman zien instalazio militar bat egin zezaten. 1983an, Filesa eskandalua epailearen eskutara iritsi zen. Informeak dioenez, Filesak 1.000 milioi baino gehiago jaso zituen informe faltsuak egiteko eta PSOE finantzatzeko iturria jarri zuen. Eta 2005 urteko martxoaren 22an, Minnesotan, 16 urte zituen Jeff Weise gazteak 9 pertsona hil zituen. Bere aitona amonak, institutoko bortz ikaskide, ikasle bat eta ikastetxeko zaindaria. Ondoren bere buruaz bertze egin zuen. Gaurko lerroburu nagusiak. Labek eta UGTek akordio lortu dute osasun bidearekin eta ELAk eta Komisiones Obrerasek akordio hori kritikatu dute. Hortzeguneko greba bertan bera geratu da. Nafarroak gaztainondoa berreskuratzen du gaixotasunek sarraskitutako espezie emblematikoa, aritzakunetik datozen 7 baso berritze gogorrekin. Toki entitateen arteko 3. elkarrizketa konferentziaren 2. bilera egin zen atzo Eskarotzen, bertan lehendakariak nabarmendu du, tokiko finantzazio eredu berriak 140 handitu duela aurrekontu Pirinioetan eta 150 Pirinio aurrean. Nafarroako lehendakariak lehen arretaren errefortzu gisa bideo-konsulta sistema berri bat eta fisioterapia zerbitzuren finkatzea iragarri du Pirinioetan. Gaitasun profesionalak egiaztatzeko prozesuaren kanpaina berria aurkeztu du Hezkuntzak, zure etorkizunaren giltza zurea da lelopean. Biloslada Nafarroko Institutuko ikaslek gorroto delituei buruzko hausnarketa egin dute arraza diskriminazio ezabatzeko nazioarteko egunean. Iruñeko udalak 1374 izen emate eskaera jaso ditu babes zibileko laguntzaileak aldi baterako kontratatzeko 3 zerrenda hautatzeko deialdian parte hartzeko. 75 urteko Tasio Nagore Garralda izanen da UPN erregionalisten zerrendaburua maiatzaren 28ko Baztango udal hauteskundetan. Jerma antzeslana euskarazko bertsioa eskainiko da martxoaren 24an Iruñako Gaiarre antzokian. Emanaldi arratsaldeko 8:00 hasiko da. Aintzinako musikaren nazioarteko azoka eta topaketen 2. edizioa hartuko du Lizarrak. Usategietako 13. igoera eginen da larunbatean Etxalarren. Eta ikus dezagun, aste honetako agenda kulturala. Asteazkenean berriz, Udare erraldoiaren istorio harrigarria filma eskainiko dute Patxi Larraintzar eskolan atxaldeko bortzetan. Jose Ramon Etxeberriak, Mark Midouniken, Ekaiak badu garrantzia liburua ekarri du euskarara. Labagunean atxaldeko 6:30 izanen da liburuaren aurkezpena. Eta Irriziklo 2023 umore zikloaren barne, irabazi Jon Plazaolaren bakarrizketa Nafarroko Antzerki Eskolan atxaldeko 7:00.
Parte hartzea da garrantzitsuena errandute. Ortzegunean Iruñeko autobus geltoki zaharreko nasetan 6:30 ospatuko da Mintzodromoa 2023. Hainbat gairen inguruan iritziak trukatzeko gunea da Mintzodromoa. Baita ere LGTBI, errealitatei buruz, bihotz, bi hots, bi txotx izeneko bakarrizketa eta harremanetan maitasun erromantikoaren adierazpen eta horrek maitatzeko modu ezberdinengan duen eraginaren inguruko hausnarketa. Garazi San Martin LGTBI+ kolektiboen aktivistaren eskutik izanen da. Bakarrizketa Nafarroko Antzerki Eskolan 7:00. Eta Idoia Tapiaren eskutik Ludus antzerkia, atxaldeko 7:30 Karrikirin. Ener Zinema, zine jasangarriaren 8. zikloaren barne Zure platerean hasten da mundua filma eskainiko dute. Bertan izanen dira Jon Fontela lanaren zuzendaria eta Amaia Aierbe gidoilaria, sarrera doakoa da eta krispetak banatuko dira, geltokin atxaldeko 8:00. Eta Maier Irigoyen, Isabel Saez Perez eta Iker Oiz Elgorriaga egileen Zauriak dokumentalaren emanaldia Herri Pagainako auzo lokalean atxaldeko 6:30. Hortziralean poesiaren nazioarteko eguna dela eta 3 poesia libururen aurkezpena eginen dute Katakraken, Alaska, Zeozer gaizkidoa eta poema liburu bat irakurtzeko jarraibideak. Fernando Rey izanen da aurkezlea Kondestableren jauregian atxaldeko 7:30. Baita ere Ani Ernoksen emakume bat liburuaren irakurle taldea Zaldiko Maldikon atxaldeko 7:30 bilduko da. Jerma antzezlana 8:00 Gaiarren. Eta Zeamaiz taldeak Adore Kemena Kuraia tour aurkeztuko du Iruñean Zentral Antzokian. Kontzertuak gaueko 9:00 hasiko da eta 8:00 ateak irekiko ditu antzokiak. Larun batean zerbait egin nahi dugu baina ez dakigu zer. Zikloaren barruan emozioen eizean hitzaldia Lorena Arangoaren eskutik goizeko 10:00 plazaran. Martxoaren 28 goizeko 11:30 mus txapelketa azkarra hasiko da bazkaltzeko aukera egongo delarik Euskaldunon biltokian. Memori aurrentzako ikuskizuna Baluarten 6:30 eta liburu zaina Estu eta Larri txotxongiloen emanaldia Mendillorriko Zibiboxean atxaldeko 6:30. Igandean Kiki, Koko eta Moko pailazoak Sarrigurengo Institutoko gimnasioan egonen dira goizeko 12:00. Eta Izurde Mutikoa filma eskainiko dute Herri Pagainako auzo lokalean atxaldeko 8:30. Eta orain gaurkotasunari errepasoa egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziasen kasuan, 23.000 langile nafarrek lanaldia murriztuko lukete soldata murriztuta. Landunen ehuneko 7,9 lau eguneko lan astearen alde daude, LPR-en datuen arabera. Industria da sektorerik egokiena ezarpena aprobatzeko. Komisiones Obrerasek eredu hori defendatzen du, baina soldata jaitsi gabe. Irudian berriz, Ramon Tamames eta izenburuan zentsura mozio estrambotikoa. Sánchezek bigarren mailako paper batean utzi du Tamames eta Abascal apabuiatu du. Presidenteak politika publikoez harro egoteko diskurtsoa plazaratu du. Lerroburu gehiagotan, osasun arloko greba bertan bera geratu da, Labekin eta UGTekin akordioa lortu ondoren. Diario de Navarraren kasuan lerroburu handi batean, Iruña da inguruan zaintza kamera gehien dituen hiriburua, 287 guztira. Kamarak argiztapena eta patrulla kriminalitatea jaisteko gakoak. Argazkian berriro ere Ramon Tamames eta izenburuan hauteskunde karrera azkartzen da mozioaren bitartez. Sánchezek mugarik gabe hitz egiteko duena ahalmena aprobetxatzen du eta Peperen eta Voxen itunaren beldurra astintzen du. Lerroburu gehiagotan, osasun arloko greba bertan bera utzi eta sindikatuen batasuna hautsi da. Gara egunkarian, poliziaren sarekada Lapurdin, migratzaileekiko elkartasunaren aurka. Legez kanpoko laguntza eskaintzea egotzita Frantziako poliziak 3 pertsona atxilotu zituen eta ordu batzuk geroago aske geratu ziren. Harrerako kolektiboek atxiloketak salatu zituzten eta bide seguruak eskatu zituzten berriro. Argazkian berriz, Xi Jinping eta Putin ageri dira. Izenburuan, lankidetza estua erakutsi du Xik eta Putinek. Bertze berri batean, osasunbideko biharko greba bertan bera geratu da. Berria egunkariko lerroburuan, Labek eta UGTek bertan bera utzi dute osasunbideko greba ituna eginda.
Nafarroako Osasun Departamentuak intersindikalaren eskaeretako batzuk onartu ditu. Lab, ez da helmuga, abia puntua da, esan dute. Elak, SAEK eta Komisiones Obrerasek akordioak kritikatu dute. Hutsik dago. Argazkian berriz, politika publiko arrazisten aurka udalerri batzuetan manifestazioak egin dituzte arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko egunean. Frantziako poliziak 3 lagun atxilotu ditu Urruñan, migratzailei muga pasatzen laguntzeagatik. Bertze berri batean, Londresko polizia arrazista, misoginoa eta homofoboa dela ondorioztatu dute ikerketa ofizial batean. Eta kitzeko Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, enegarrenez eraso diote German Rodriguezen plakari. Asteburuan hautsi dute hilerriaren ondoko xafla itxura guztien arabera, palanka baten bitartez, San Fermin 78 gogoan plataformak salatu duenez. Alboko berrian, Izai Bujanda, elako kidearen hitzak. Bihar onartuko dituzte lege proposamenak baldintzatuta sinatu dute akordioa Labek eta UGTek. Eta azkenik Oier Osinaga Labeko kidearen hitzak. Hasieran, markatu genituen eskari nagusiak lortu ditugu negoziaketetan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur zerua atzo baino lainotuago agertuko da eta eguneko maksimoak 34 gradu beherago geldituko dira. Goizean ia deseginda iritsiko den fronte batek, hodei dezente ekarriko ditu eta goizean eta eguerdi partean Kantauri isurialdean zerua momentu askotan hodeitsua agertuko da. Dena den tarteka argiune batzuk ere irekiko dira eta arratsaldean orokorrean hodeitza arinduz joanen da. Lurraldearen hegoaldean berriz goizean goizetik ostarte politak nagusituko dira. Haizea suabe ibiliko da eta arratsaldean ipar ukitua hartuko du eta ondorioz maksimoak ez dira atzoko balioetara iritsiko eta 17-18 gradu ingurukoak izanen dira. Eta bihar asteazkenean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak zeruan eta temperaturak gora eginen du. Naiz eta arratsaldean kostaldean brisa altuagoa den, gainerako orduetan hegoaldeko haize ahula nagusituko da eta temperatura maksimoek 19-21 graduren bueltan geldituko dira. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta giro argia izatea eragotziko ez badute ere, zerua zurixka utziko. Euskara, jalgiadi plazara. Badakizu hemen txen xaloan euskara kontu ez aritza haunitz maite dugula, eta gaurkoan ere, hala, arituko gara. Izan ere, Euskara bideanek Nafarroari dagozkion azken inkesta soziolinguistikoko datuak aurkeztu ditu, eta Euskara Nafarroko datu demolinguistikoetan iturriak bilaketa eta egungo egoera jardunaldietan eman ditu ezagutzera datu horiek. Hain zuzen ere, horretaz solasteko, hemen behin baino gehiagotan izan dugun Mikel Arregi Euskara bideaneko zuzendari kudeatzailearekin egonen gara solasean, beraz lehenik eta behin agurtzea. Atxaldeon, Mikel, eta mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon eta eskerrik asko aukera emateagatik. Mikel, beraz aurkeztu dituzue datu hauek, datu soziolinguistiko hauek, lehenik eta behin pixketa hau lurreratzeko, zer erran nahi du soziolinguistikoa, zer da inkesta soziolinguistiko bat? Inkesta soziolinguistikoaren bidez, aipatu duzuna, ez? Euskararen egoera demolinguistikoa ezagutzeko ikerketa kuantitatiboa da, eta nagusiki ezagutzaren gaineko datuak, erabileraren gaineko datuak, eta euskararen sustapenaren inguruko jarreren datuak biltzeko ahalegina da. 7. inkesta da, inkesta hau Euskal Herri osoan egiten da, eta elkarlanean egiten dugu bai Eusko Jaurlaritza, bai Iparraldeko Euskararen Erakunde Publikoa eta Nafarroko Gobernuko Euskara Bidearen artean. Une honetan, jardunaldian Nafarroari dagozkion datuak aurkeztu genituen. Aste honetan Eusko Jaurlaritzak erkidegoari dagozkion datuak aurkeztu ditu, eta laizter aurkeztuko dira iparraldeari dagozkion datuak. Eta gure aurreikuspena da, Euskal Herriaren argazki osoa udazkenari begira edo udazkenerako prest izango dugula, argitalpen oso batean. Orain aurkeztu dituguna datuak,
hor bilduko dira, eta Euskal Herri mailako azterketa ere egingo da. Baina beti bakoitzak aldez aurretik bere datuak aurkeztu behar ditu bere eremu administratiboan. Hain zuzen ere, atzo egunkarietan ikusi genuen albistea, berrian adibidez agertzen zen, EAen 50.000 euskaldun gehiago, baditugula, uste dut azken 5 urtetan. Beraz, ulertzen dut inkesta beraren parte dela, edo nolabait ere azterketa makro beraren parte. Mikel, azterketa honek ze epe hartzen du gutxi gora bera? Bueno, azterketa hau 5 urtero egiten da. 1991an egin zen azkena, beraz, 2021an egin zen azterketarekin, 30 urteko bilakaeraren argazki bat badugu. Esan ditudan 3 eremu horietan. Eta 2021an egin zen azkenekoaren landa-lana, hau da, lagina baten arabera 2000 eta piko inkesta egin ziren Nafarroan. Eta orain aurkezten dena da, 2022an datuen azterketa egin da gero, ateratzen den emaitza. Alde batetik, urteari dagozkion datuak kuantifikatu behar dira, eta gero alderaketa egin behar da aurreko urtetako inkestekin. Inkesta honek duen balioa, zuzen ere, da konparagarritasuna bermatu nahi dela, ez? Jakiteko ezaugarri bat neurtu nahi baldin baduzu, ez? Konparagarritasuna denboran mantentzeko beti parametro berdinekin edo oso antzekoekin neurtu behar da. Beti gauza beretsuak edo berdinak galdetu behar dira. Eta nik esango nuke, ikerketa honen balio handienetako badela, konparagarritasun hori ikusi izatea, horrela neurtzen dugulako bilakaera demolinguistikoa. Ze datu azpimarratuko zenituen edo ze emaitza behintzat iduritzen zaizkizu hori azpimarratu beharko zirela, hemen Nafarroarako baditugun ezagutza horietatik? Bai, jardunaldian esan genuen moduan, azpimarratuko nuken lehenengo datua da, euskararen ezagutzaren gaineko bilakaera positiboa dela. 2021ko neurketan atera den portzentajea da Nafarroan 14,1% garela euskaldunak, 10,6% elebidun hartzaileak, eta gainerakoak, gutxi gora bera 75%, erdaldun elebakarrak. Elebakarrak edo agian beste hizkuntzaren bat ere dutenak, baina euskararen ezagutza ez dutenak. Duela 5 urteko datuekin alderatuta ikusten da euskararen ezagutzak 0,2ko igoera izan duela, eta ikusten da 30 urteko bilakaeran beti gorantz emandako bilakaera dela, ez? Konparatzen baldin badugu lehenengo neurketarekin, 91arekin, igoera 5 puntuko izan da. Eta, segun nondikan begiratzen den botila, batzuentzat igual igoera samurra da, edo txikia, eta beste batzuentzat agian sendoa, ez? Baina, kontuan hartu behar dugu, 80ko hamarkada arte, nolabait, euskararen bilakaera Nafarroan zela gero eta euskaldun gutxiago egotearena, hizkuntza galera prozesu batean geundela. 80ko hamarkadan, herri ekimenari esker biziberritze prozesua abiatu zen, eta 86tik aurrera, Nafarroako hezkuntza sisteman ere, aukera egon zen euskarazko ereduak aukeratzeko, ez? Ikastolak bat zeuden lehendik, baina gero sare publikoan bidea, gero eta sendoago egin zen. Eta hori da, inkestak ematen digun bigarren datua, hau da,
transmisio bidez gertatzen ari zen galera hori eten dela, berreskuratzen ari dela familia bidezko transmisioa, baina igoerarik nabarmena familia ez euskaldunetatik eta hezkuntza sistemaren bidez iristen zaizkigun hiztun berriak ditugula. Eta hor gero eskualdeka egindako azterketetan eta orduan ikusten da non irabazten diren kopurutan hiztun gehienak, ez? Eta esate baterako hirigunetan, Iruñerrian eta holakoetan euskararen ezagutza nabarmenki igotzen ari da, eta eremu euskaldunetan igoera gertatu zen hasierako urtetan eta orain egonkortzen ari da igoera hori, baina beti ere oso portzentaje altuetan, ez? Eremu euskaldunetan 60% ezagutza dago orokorrean, eta gazteen adinak begiratuta handiagoa da. Eremu mistoan ezagutza adin tarte zaharretan ez da horrenbestekoa, baina adin tarte gazteenetan ikusten da ja ezagutza 30% bueltan dabilela, ez? Eta hori ere datu garrantzitsua da, ez? Une honetan 16-24 adin tartean, euskararen ezagutza 28%koa da. Lehen esan dut, ez? Ezagutza biztanle guztiak kontuan hartuta 14%koa da, beraz 14 ia bikoitza, ez? Eta lehen esan dudan bezalaxe, 30 urteko bilakaeran, begiratzen baldin badugu, duela 30 urte, adintarte horretan, adintarte gaztenean ezagutza 10%koa zen, eta orain 28%. Ia 3 aldiz handiagoa. Beraz, Mikel, erran nahi du, Iruñerrian, 3 gaztetik batek euskaraz badakiela. Bueno, bai, hau da Nafarroa osokoa, Iruñerrian ez da hain altua izango, egia da herri euskaldunen pisu demografikoa txikiagoa dela, ez? Nafarroaren banaketa demografikoa ikusten baldin badugu, eremu euskaldunean Nafarren 10% gutxi gora bizi da. Eremu misto delako horretan 60tik bueltan, eta eremu ez euskalduna edo Nafarroko hegoaldean 30%tik hurbil. Orduan, Iruñerriaren pisu demografikoa handia da, eta ikusita gutxi gora bera D ereduan Iruñerrian 25-30% bueltan gaudela, datu hori ezagutzara eramanez antzekoa litzateke. Hau da, beti egiten den baieztapen erreal bada, Nafarroan kantitatearen, ez portzentaje baizik eta kopurua begiratuta, Iruñerrian bizi dira, ez, euskaldun erdiak baino gehiago. Eta horrek pentsatzen dut determinatzen duela, hoxen erraten genuen kopuru hori, ez, 3tik bat gazte edo. Bai, hala ere, Mikel, lerroburu bat, aipatzen zenuenetik nolabait ere atera beharko bagenu, izan daiteke, Nafarroan euskara gehiagora doa. Bai, hori da ezagutzaren arloan, gero ez dut aipatu, baina kontuan hartu behar da ere euskaldun hartzaileen figura, eta euskaldun hartzaileak dira euskaraz ulertzeko gaitasuna izan da, agian komunikatzeko momentuan edo zailtasunak edo hitz egiteko gaitasun nahikoa ez dutenak, ez? Eta momentu honetan Nafarroan 10% dira. Beraz, batzen baldin baditugu biak, ez? Euskararen ezagutza badute Nafarren 4tik batek, ez? 25%. Eta guretzat hori datu garrantzitsua da, hizkuntza plangintza egiterakoan, ikusten dugulako fokoa non jarri behar den, ez? Euskaraz erreztasun gehiagorekin aritzeko programak
bultzatu behar ditugulako, euskararen eskaintza eta gehiago egin behar dugulako, eta herritarrei eskura jarri behar zaizkiela baliabideak erabilera normalago egiteko, eta nolabait ezagutza edo ulertze maila egoki batetik erabilera maila egoki batera pasatzeko jauziak errazteko. Eta gero nik ere hemen azpimarratu nahi dut urte hauetan, neurtzen dugulako euskaldunen gaitasun erlatiboa zein den jakiteko ere zer erreztasuna dagoen komunikazioaren ikuspegitik euskaldunen artean. Ez hau da, euskaraz dakitenen tipologia ez da homogeneoa, badira denak elebidunak direnez, badira euskaraz hitz egiterakoan erderaz baino hobeto moldatzen diren herritarrak, badira bi hizkuntzetan euskaraz eta gaztelaniaz berdintsu moldatzen direnak, eta badira gaitasun erlatibo horretan erdaraz euskaraz baino hobeto moldatzen diren herritarrak. Eta hor guk ere ikusi dugu urte hauetan nabarmen igotzen ari dela erdaraz euskaraz baino hobeto moldatzen diren herritarrak, ez? Begiratzen baldin badugu 91ko datuetan, hor euskal elebidunak nolabait figura horren barruan 40% zeuden. Aldiz orain 20%. Eta erdal elebidunak edo erdaraz hobeto moldatzen zirenak 22% ziren, eta orain 40%. Honek ez du esan nahi, nolabait lehen euskaraz ongi moldatzen ziren, orain traketxago moldatzen direla, baizik eta hiztun berrien irabaziak nagusiki hezkuntza sistemaren iristen ari denez, igoera horretan gertatzen den fenomenoa dela ahozkotasunean igual mugak dauzkatela edo baliabide gutxiago dituztela, hizkuntza formalean igual baliabide gehiago, eta orduan horrek ere pistak ematen dizkigu, planifikatzerakoan zenolako baliabideak jarri behar zaizkien erdal elebidun horiei hizkuntzaren erabilera gero eta naturalagoa egin dezaten. Baita ere, bertze datu bat, Mikel, azterketan bildu duzuena, ez dakitala den, erabilerarena begiratu da, aztertu da hori, ez dakit ze argazki ateratzen zaigun erabilerari dagokionez Nafarroan. Bueno, neurtu den bigarren atal handia edo erabilera izan da, erabilera formala, erabilera ingurune ezberdinetan, oraindik nolabait ingurune horien azterketa zehatza ez dugu egin, familian, lagunen artean, administrazioan, zehazki ez dugu egin, baina datu orokorrak adierazten diguna da nolabait erabileraren bilakaera ez dela oso gorabeheratsua, nahiko egonkor mantendu dela urte hauetan, 91an erabilera aitortua 6%koa zen, eta 2021an 6,8%. Datu hori da, eguneroko bizitzan euskaraz, gaztelaniaz baino gehiago egiten dutenen herritarrak, ez? 6,8%. Eta gero bat dugu beste datu bat, eta da, euskaraz, gaztelaniaz bezain beste edo gutxiago egiten dutenak 5,5% direla. Beraz, bi datuak elkartuta 12,3% erabilera ateratzen zaigu. Eta duela 30 urteko datuekin alderatuta, hor bai ikusten dela bilakaera gorantzkoa, ordukoa 9,9%koa zelako. Beraz, gutxi gora bera 3 puntuko igoera. Duela 5 urtekoarekin konparatuta, aldiz, erabilera bere horretan mantendu dela ikusi da, ez da gorazko joerarik eman. Eta honek ere pistak ematen dizkigu hizkuntza politika egiteko momentuan, begiratu behar delako ere herritarrak ze aukerak dituen euskara erabiltzeko, ez?
lagunen artean kuadrilla euskalduna baldin bada, eta hori beste neurketa batzuetan ez, kale neurketaren bidez eta ikusten da, bueno, hor erabilera altuagoa da, ingurune formaletan, administraziora jotzen baldin baduzu, Iruñerrian bizi bazara, euskaraz administrazioan egiteko aukerak murritzagoak dira, eta orduan beraz hor nahi eta nahi ez erabilera ezin da haunditu. Ez badira, erabilerarako aukerak haunditzen ere moietan, eta orduan paraleloki gu hortan ari gara, ez? Ea planifikazioaren bidez lortzen dugun administrazioak gero eta baliabide gehiago izatea herritarrari edo herritarraren autua betetzeko, ez? Adintarteka ere ikusi dugu, bueno, gazteenak direla erabileraren bilakaeran igoera dutenak, ez nolabait. Duela 30 urte adintarte gazteetan erabilera 5,7koa zen, orain ateratzen den datua da 8,6koa. Baina ikusten baldin badugu adintarte horretan ezagutza ia irukustu dela, ikusten da proportzio berean ez dela igo erabilera. Baina hori ere, esan nahi dut, kontuan hartu behar da, euskararen erabilera bermatu ahal izateko baldintza oso zehatzak behar direla. Hau da, solaskide guztiak ez badira euskaldunak, euskarazko erabilera nekez gauzatu daiteke, ez? Orduan, hori ere aintzat hartu behar da. Mikel, pentsatzen dut, aipatzen zenuen ezberdintasun hori, ez? Gazteetan nolabait ere erabilera gehiago handitu dela, ez? 80 alderatuta, izanen da segurazki ere azkenean, bueno, garai horretan 80 akaso, gizarteko, ez? Adinekoenak, ez? Nolabait ere gure aitatxi amatxiek erabiltzen zutela, beren egunerokoa naturaltasunez gehien bat, ez? Euskara eta gazteek ez hainbeste, akaso belaunaldi horiek joan dira, ez? Pixket, bueno, desagertzen, eta orain gazteek nolabait ere orduan erabiltzen dutela gehiago, ez? Pixket hori da nolabait ere betiko euskaldun horiek, gure, ez? Baztandarron aitatxi amatxiek, garai horretan horiek erabiltzen zuten gehien, eta orain horiek ez daude hainbertze, ez? Pixkat hori da akaso gertatu dena. Bai, hain zuzen ere, ez, adintarteka begiratuta, begiratzen baldin badugu 75 urtetik gorakoen erabileraren bilakaera, hor joera alderantzizkoa da, gazteekin eman dugun datuekin alderatuta, ez? 81an ateratzen zen euskararen erabilera 7,2koa zela 75 urtetik gorakoen artean, eta aldiz 2021an ez da 6ra iristen. Eta zuk ongi azaldu duzun moduan, 81an euskararen ezagutza altuagoa zen edadekoen artean, nolabait adin batetik gorakoen artean, 30 urte hauetan bilakaera demografiko naturalaren ondorioz adintarte horietan hiltzen diren neurrian datuak adintarte altuetan beheruntz joateko joera dute, eta aldiz oraingoz adintarte gazteetan ematen ari den bilakaera adin horretara iritsi arte, ez urteak falta zaizkie 41 urte. Orduan, beti kontuan hartu behar dugu bilakaera linguistikoak oso lotuta daudela ere bilakaera demografikoekin. Esate baterako guk hori ere nabarmendu dugu, eta jardunaldian azpimarratu genuen, demografiak baduela garrantzia handia datuen bilakaeran. Ikusten baldin badugu zenbakietan zer bilakaera gertatu den, kopuruetan hiztun gehiago dauzkagu. Baina, portzentajetara eramaten baldin badugu, kontuan hartu behar du alde batetik, adintarte gazteak orain demografikoki txikiagoak direla, ez duela 20 urteko gazteak orain adintarte ertainetan daude,
baby boom belaunaldikoak ez, neurri handi batean, eta gero adintarte zaharrenaetan gero eta zahar gehiago dago, baina adintarte gazteetan gero eta gazte gutxiago dago. Eta orduan, bilakaera demografiko horrek inpaktua du. Eta gero ikusi dugun beste fenomeno bat da, edo beste egoera bat, etorkinen bilakaerak ere eragin handia duela euskararen ezagutzaren arloan, ez? Kontuan hartu behar dugu, Nafarroan 2000 urtean etorkinen porzentajea 3%koa zela. Eta aldiz 2022an ia 17%. Eta kontuan hartu behar da, etorkinak nolabait alofonoak direla, ez? Hau da, ez dutela euskararen ezagutza eta beste hizkuntza batzuk ekartzen dituztela, ez? Beraienak. Hego Amerikatik etorritakoek gaztelaniaz hitz egingo dute, Afrikatik horiek direlako nolabait, ez? Etorkinen nolabait jatorri zera nabarmenak, ez? Beste hizkuntza batzuk, ez? Izango dituzte. Eta orduan, gero geografikoki ere, non kokatzen diren ikusita, ez, Iruñerrian, Nafarroko hegoaldean, mendialdean ere kokatzen dira, baina eta gero eta gehiago, baina nolabait gaztelania hartzen dute hizkuntza referentzial moduan, eta orduan hor aztertu beharko da ere nola egin erakargarri euskara, nola elkarlanak garatu behar diren komunitate hauekin, ez, hemengo hizkuntza aniztasunaz jabetu daitezen, hor badago lan bat, baina momentu honetan haien inpakto demolinguistikoa eragina du euskararen bilakaeran. Bilakaera positiboa dugu, baina mugatua. Mikel, ez dakit hau jakinen duzun, akaso hau ja bertzegai soziologikoago bat da, baina aipatu duzu kokatzen direla, ez? Pertsona etorkin hauek gehiago Iruñerrian eta Nafarroako hegoaldean, eta hori gertatzen da hizkuntzarengatik, edo ez dakit badakizun badiren bertze arrazoi ekonomiko batzuk, edo nolabait ere azkenean, euskara ezagutza hori ez dutenez, ez dira hain erreix demagun etortzen, ez? Gure eremu hauetara, Nafarroa iparraldera. Ez dakit hori badakizun? Guk ez dugu hau aztertu ikerketa honetan, baina, beste datu batzuk ematen direnean ekonomiarekin lotuta, ikusten da, esate baterako, etorkinen lan etorkinak lan merkatura joaten direnean, nekazaritzarekin edo abetzantzarekin lotuta dauden lanbideetan kokatzen direla, eta esate baterako horiek garapen nabarmenagoa dute Nafarroako hegoaldean, edo erdialdetik behera, ez? Eta gero, Iruñerriak berez ere badu lan merkatuan igual potenzialen handiagoa, eta orduan logikoa da. Eta guk, ez dut uste, baina ez dut elementurik hizkuntzaren ezagutza, euskararen ez ezagutza baldintza denik mendialdera ez joateko. Gehiago, segurazki arrazoi ekonomikoak, ez dakigu zehazki, baina, baliteke arrazoi ekonomiko horik izatea. Mikel, bizket laburtzearen erraten ari ginena, ez dakit ados egongo zaren lerro buru hauekin, nola baitere, ez? Aipatzen genuen alenago, Nafarroan euskararen erabilera gehiagora doa, horren arrazoi nagusia segurazki hezkuntza sisteman euskara sartu izana da, horren, ez, segurazki adibide hon bat da, nola gazteetan erabilera den gehien handitu dena, ez, gazte sektore hauetan, eta aldi berean ikusten duguna da ezagutza handitz edo nahikotxo igo bada ere, erabilera ez dela modu berdinean igo, ez? Eta orduan, Mikel, hau da azkenean galdera, ez? Zergatik ezagutza igotzen da nabarmenki, baino erabilera ez? Lehen, uste esan dizudan
ideia bat, erabilerarako garrantzia handia du bakoitzak izan dezaken harreman sarea nolabait, ez? Orduan, soziolinguistikoki frogatuta dago, erabilera den hazkundea gertatzeko harreman sare oso trinkotuak behar dituzula. Kuadrillan gertatu daiteke erdiak euskaldunak izatea, eta denak elkarrekin daudenean, nolabait denentzako komuna den hizkuntza erabiltzera jotzen da, ez? Beraz, horrek eragin handia du, erdiek, ez, 50% kuadrilla batean euskaraz jakinda ere, erabilera zero izan daiteke. Ez, beraz, inpaktu handia dago, aldiz, kuadrilla batean, eta esate baterako Euskal Herriaren bidez egiten ari den lanketa, ez, euskaldun hartzaile horiek nolabait aktibatzeko, kuadrilla batean, orain arte, ni kuadrilla jartzen dut adibide moduan, ez dut, baina demagun kuadrilla batean lehen, ez, erdiek edo euskaraz zekiten eta beste erdiak euskaraz ulertzen zuen. Baina joera naturala izan da, bueno, pues, errazerenera joko dugu eta gaztelaniaz egingo dugu. Bueno, Euskaraldiaren ariketa sozialaren asmoetako bada, olako egoera gertatzen direnean, euskaldun hartzaile horiek aktibatzea. Hau da, kuadrillan edatzea kultura aldaketa bat, ez? Bueno, denok ulertzen dugunez, eman dezagun jauzia euskarazko komunikazio aldera, ez? Ulertuko dizut euskaraz hitz egiten didazunean, baina gian erderaz erantzungo dizut zaila egiten zaidalako. Ariketa hori denboran mantentzen den neurrian, segurazki euskaraz hain ongi moldatzen ez den horrek errezago izango lezake euskarazko erabilerara jauzia egitea, ez? Beraz, hor egin behar dira esku hartze batzuk, eta hori nolabait testuinguru egoki horretan, baina herritar bat joaten baldin bada osasun etxera eta medikuak ez badaki euskaraz, erdaraz aritu beharko dute. Neurri batzuk hartzen ari dira, ez dakit orain, mendialdeko liburutegi publikoetan lehen langileak euskaraz baldin bazekien, berak eramaten zuelako ezagutza hori zen, ez? Baina orain ja, lanpostu horietan aritzeko euskaraz jakin behar da. Beraz, horrekin, eta gune hori oso garrantzitsua da, herrietan, ez, aurrek edo gazteek eta liburutegi asko erabiltzen dutelako. Hor jauzi bat eman da. Baina, osasun etxean, agian, igual lesakan bai, baina gero, eta ez mediku guztiekin, baina gero igual irurtzunen ez, bez? Orduan komplikatua da. Eta orduan oso baldintza onak nolabait behar dira erabileran eragiteko. Eta, Mikel, ez dakit ados egonentzaren ere, aipatzen dituzun zailtasun hauetatik haratago, baitere, seguraski badirela bertze nolabait eskalako aldaketak, ez, mundu mailan, badakigu ez, testu inguru erabat global batean bizi garela, nolabait ere pantaietatik, ez, edabideetatik, sartzen zaizkigu handit, eredu horiek, bertze hizkuntzak, bertze referentziak, ez, bertze kulturak azkenean, eta pentsatzen dut horrek ere eragingo duela, ez? Horrek ere nolabait ere azaltzen duela zergatik, naiz eta euskaldun ezagutzaldetik gero eta gehiago dauden, ez? Hezkuntzan ikasten dugulako euskara, gero ez dugu hainbertze erabiltzen, segurazki ere, gero ez dakit, ez? Hitz gutxitan errateko, TikToken ez delako erabiltzen euskara, eta orduen naiz eta euskara jakin, gero gazteleraz egiten dugu, ez? Bai, bueno, ikerketa honen lanketatik karatago doan gaia da, ez? Ikerketa honetan ezin da dena neurtu, baina egia da, badirela, bueno, urte hauetan egin diren hainbat ikerketa, duela gutxi UEMak aurkeztu zuen ikerketa bat, ez? Nolabait pantailen ez modu zabalean eragina herri euskaldunetan,
ez, bai telebista bidez, ez, plataforma asko daude, oso erakargarriak dira, plataforma horietan poliki urrats batzuk ematen ari badira ere, zulo nabarmenak daude, ez, erakargarriak diren, esate baterako aurrentzat erakargarriak diren, marrazki bizidunen arloan, edo, ez, eta hor ere, pues, bueno, paraleloki hori detektatzen den neurriak bultzatu nahi dira, baina hor gero ikusi behar da, bueno, gure hizkuntz komunitateak duen dimentsioa eta parametro edo plataforma horietan eragitea oso zaila dela. Ez, plataforma horietan askotan zenbaki eta kopuruak begiratzen dituztelako. Eta orduan, jotzen dute nolabait kopuru orokorretara eta zailtasunak egoten dira. Baina hor, esate baterako argi dago etorkizuneko erronka erakargarria, potoloa eta zailtasunez beterikoa dugula gure dimentsiotik ari garelako hori proposatzen, ez? Baina nik esango nuke elementuak badaudela, ez agian gizartetik etortzen den eskaerari bere osotasunean aurre egiteko, baina bai urrats batzuk abian jartzeko. Mikel, bueno, aipatu duzu orain erronketako bat, ez? Zukain zuzen ere, jardunaldi horretan, bueno, gai hori jorratu zenuenez, egoera eta etorkizuneko erronkak, Nafarroako euskararen erabilerari dagokionez. Orduan, bueno, Mikel, aipatu dituzu gauza batzuk, ez dakit bertze baten bat azpimarratu nahiko zenuke, bizket elkarrizketa isteko. Ni pentsatzen ari nintzen, uste dut ez zarela ados egongo nerekin, baino hemen irten bidea dela, eremu euskalduneko jendeak seme-alaba gehiago izatea, ez? Iduritzen zait hori dela trukoa, ez dakit nola ikusten duzun, neurri hori. Bueno, hori ja nire eskumenetik haratago doan gogoeta da, ez? Hori ja norberaren erabakia da, ez? Familiaren kontuekin zer egingo duten. Baina bai gutxienez nik bukatzeko nolabait azpimarratu nahiko nuke ikerketan neurtu dugun hirugarren atala, ez? Jarreren ingurukoa, inkestan ateratzen delako nolabait Nafarroan nahiko polarizatuta dagoela euskararen sustapenaren gainean, ez? Inkestan ateratzen da esate baterako Nafarren 37% ez duela egoki ikusten euskararen sustapena egitea, kontrako jarrera dute. 30%ak aldeko jarrera du, eta 30%ak ez alde ez aurkako jarrera. Eta guretzat, neurri batean, kezkagarria da, egia da ikerketa kuantitatiboak ez direla tresnarik, ez dakit nola esan, ez egokienak, baina finenak jarreren neurketak egiteko, ez? Datu kuantitatiboak ongi neurtzen dira, baina aldaera kualitatiboak zailago interpretatu daitezke, ez? Hor kopuru bat duzu, baina ez dakizu zein den emaitza hori benetan eragiten duen edo eragin duen jokabidea, ez? Baina, bueno, datua hor dago, 5 urteko bilakaeran ikusten da kontrako jarrera, ez duela gora egin, baina 10 urteko tartean bai goranzko joera gertatu dela, eta gero ikusten dugu ere gazteen artean antzeko egoerak dauzkagula, eta igotzen ari dela ez alde ez aurkako jarrera. Eta gure buruari bai duela 5 urteko datuak ikusita galdera hori egin genion, ez? Zer dago pixka bat jarrera hauek agertzearen atzean, ez? Eta beste lan hildo batzuk bultzatu ditugu, bai topaguneak martxan jarri du, erdaldunak nola erakarri edo eta nola elkarrekin gauzak landu daitezkeen, gogo eta bat abiatu dute, Eusko Ikaskuntzak 3 urtez, 4 urtez, bizikidetzaren gaineko azterketa egin du, eta hor, datu interesgarri batzuk agertzen dira,
esate baterako, baina horiek oraindik esan nahi dute ez dira ere ikerketa honetan honen emaitzekin gurutzatu, baina eta gainera ikerketa kualitatiboek ere datu interesgarriak ematen badizkigute ere, hortikan ateratzen dena ere ezin da esan gizarte osoaren begirada dela, ez? Lantalde edo eztabaida taldeen bidez lantzen delako. Baina ikusi dugun ikerketa horietan ikusi dugun gauza bada, esate baterako herri euskaldunetan, ez, gazteen pertzepzioa agian aldatu dela edo aldatzen ari dela, duela 30 urte zeuden arazo batzuk, eskolan ez zegoela euskara ez ikasteko aukera, udalerrian edo udaletxean euskaraz egiteko zailtasunak zeudela, baina udalerri euskaldunetan 30 urte hauetan pauso oso sendoak eman dira, ez, planifikazioaren bidez. Orduan, gaurko gazteek eskolarrizatzeko momentuan ez dute arazorik, ez? Euskaraz beren herrietan egiteko ez dute arazorik, unibertsitatera joan nahi baldin badute, Nafarroko Unibertsitate Publikoan eskaintza murritza dute, baina Euskal Herriko Unibertsitatean eskura dauzkate euskarazko ikasketak. Beraz, ez dute hain arazotsua ikusten, ez? Edo hori da gure susmoa, eta orduan horrek ez du esan nahi pasatu direla aldeko tasun batetik epeltasun batea baizik, eta ez dutela perzibitzen gatazka egoera, naiz eta argi dagoen euskararen, euskara ez dagoela normalizatua. Hau da, pantailetan, ez, edo zure herritik kanpora joaten zarenean, argi dago ez daudela hizkuntza eskubideak bermatuta. Baina agian, agian pantailen bidez sartzen zaiena, lehenitzak direnez, igual inglesez begiratuko dute, erakargarriago egiten zaio, influencer batek transmititzen dien edukia, zein hizkuntzatan egiten duen problematizatu gabe, ez? Susmo hori dugu, horrek ez du esan nahi, hori, hurrengo urtetan lanean jarraitu behar dugunez, bermatuko denik hori, ez? Eta gero, argi dagoena ere da, kontrakoen jarreraren arrazoiak ere begiratu behar direla jakiteko zergatik, ez? Gure susmoetako bada, kontrako jarrera oso lotuta dagoela funtzio publikoan eskakizunak edo euskararen ezagutzaren handitzea ekar lezakelako nolabait haien enplegurako espektatiba murriztea. Eta orduan hor begiratu behar da alde batetik herritarrek duten pertzepzio hori, ez, euskaraz jakin beharra noraino mugatzen dien benetan lan publikoan aritzeko aukera, eta datuek esaten digute une honetan gutxienez ez dela esanguratsua, baina hori guztia maila politikoan agertzen denez, eztabaida politikoan, konfrontazio moduan agertzen denez, gertatu daiteke herritarrek pertzepzio hori egia dela nolabait sinistea edo pentsatzea, ez? Baina, segurazki hurrengo urtetan lan handia egin beharko da jakiteko zer elementu dauden kontrako jarrera horietan eta zenolako lanketa egin behar den moduan informazioa helarazteko, errealitatean egiten diren gauzak transmititzeko, ez? Hor ere lan handia izango dugu. Euskararen normalizazioan aurrera egin nahi baldin badugu, kontrako jarrera kopuru horietan mantentzen den bitartean, nekez gauzatuko genukelako, ez? Zeinen interesgarria, Mikele kontatzen zigun azkeneko kontu hau, jarrerena, ez? Normalki eztabaidatzen edo jakiten ez dugun kontu hori, ez? Aritzen gara bai solasean, egia da, erabileraz, ezagutzaz, baino, begira, jarreren kontu ere zeinen garrantzitsua, eta nola aipatzen zigun, Mikele badagola, Nafarroan, eta hala da, populazioaren zati handi bat, zeinak ez duen ontzat edo positiboki ikusten euskararen sustapena. Eta hor segurazki ere egiteko handiak daudela, eta aipatzen zuen bertze datu ere interesgarria,
euskararen sustapenaren alde edo kontrako jarrerak ere, hori, ez alde, ez kontra, jarrera hori ere handitu dela, eta beraz, irakurketa bat izan daiteke, nolabait ere, pixkat gaia despolitizatu dela, ez, komatxo artean esateko. Bueno, Mikel Arregi kontatzen zigun, guzti hau egin duten inkesta soziolinguistiko horren inguruan, Euskal Herri guztian egiten ari direna, eta orain berriki aurkeztu dute, Nafarroan zehazki zein den errealitatea, zein den 30 urte hauetako argazkia euskararen bilakaerari dagokionez. Mikel Arregi Euskara Bideaneko zuzendari koordinatzailea, kudeatzailea, gurean guzti hau kontatzen. Eskerrik asko, Mikel, eta, segi hor lanean. Guk ere hemen segituko dugu, xaloan, Euskara pixkat sustatzen. Bale, eskerrik asko zuei. Eta ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Iruñeko gaiteroek bandarekin eta Iruñeko txistulari taldearekin egindako kontratuaren bigarren luzapena onartu da. Luzatutako kontratuetan elkarteek jai ekitaldietan, dantzaldietan, dianetan eta udalbatzari laguntzean parte hartzea sartzen da. Bertze berri batean, hirigintza gerentziak Amaia kalea Monjardineraino luzatzen duen misiolarien urbanizazio proiektuaren behin betiko onarpena babestu du, Lezkairurekin oinezkoentzako lotura hobetzeko. Urbanizazioak misiolarien eraikinaren zati bat eraitsi behar du eta oinezkoentzako 1500 metro kuadroko espazio berri bat ekarriko du. Eta azkeneko berrian Iruñeko udalak eta ikasketa klasikoen Espainiako elkarteak hitzarmen bat sinatu dute. Bigarren hezkuntzako ikasleen artean antzerki klasiko eta greko-latinoa zabaltzeko. Kosmos de Valencia taldeak Euripidesen Medea eta Aristofanesen Lisastrata antzeztuko du asteazken honetan Gaiarre antzokian. Hortziral honetan martxoaren 24ean, 8etan Gaiarren. Apuntatu, hortzen, Germa Antzezlana ikuskizuna ikusteko aukera izanen duzue, zuzendarian Maria Goirizelaia eta antzezleen artean, Anetikaza izanen dugu baitere, Aitor Borobia, Loli Astoreka, Leire Orbe, Unai Izquierdo, eta, ezagik baten bat gehiago, baina, behintzat hori ikusituko ditugun aurpegiak hoiek izanen dire, bertzeak bertze, eta gaur hemen xaloan ezaguna dugun aurpegi batekin egonen gara solasean, Ane Pikazarekin. Hain zuzen ere, antzezlea bera, hemen ezagutzen genuen batez ere Oliteko antzerki jaialdiaren zuzendaria izateagatik, Maria Goirizelaiarekin batera. Baina, antzezlea ere bada, eta, de hecho, Ane, arratsaldeon, beti harrapatzen dizugu hor, nonbaiten entxeiu gelan edo horrelako toki arraroren batean. Bai, hemen gaude hurrengo ikuskizuna prestatzen. Justo berriteko kulturretzean. Beti hoixen, hor nonbaiten harrapatzen dugu, lan eta lan. Hane, kasu honetan, Germa Antzezlana prestatzen, pentsatzen dut ibiliko zaretela. Hane, gogotsu, honat Iruñera etortzeko? Bai, oso posik. Orain dela izain beste, orain dela gutxi egon ginen Altsasu ikuskizunarekin, La Gramatika erranteko beste ikuskizuna, eta oso emanaldi polita eta potente izan zen. Orduan beti ere Gaiarrera eta Iruñara bueltatzeko gogoki. Uner, gainera, Nafarrora, ezakit, gero eta gehiago etortzen ari zara, ezakit Nafar nazionalitate igual eskatu beharko duzu momenturen batean. Nik uste dut emango didatela, azkenean emango didate. Nik uste baiet. Hane, kasu honetan, Germa Antzezlanarekin, zatoz, nik Germa Antzezlanaz badakidan gutxia da, Lorcaren obra bat dela, berez, ez? 1934 pixket begiratu dudana, landa eremuan kokatzen den tragedia bat, berez. Orduen, ez dakit zuen Antzezlanak horrekin zerbait ikusteko duen, zer badu, zer kontserbatzen du originaletik eta zer ez du kontserbatzen? Bueno,
berez, Lorcaren historian oinarritutako jerma bat da, hau da, esango genuke jerma berdina dela, baina gaur eguneratua. Maria Goirizelaiak egin duena izan da gaur eguneratu guztiz, baina mantendu ditu obra originalaren kuadroak, estruktura eta pertsonajeak. Pertsonaje batzuk aldatu egiten dira. Hau da, herriko emakumea, zorgina edo dana, bihurtzen da ama. Laguna, aizpa. Baina pertsonajeak mantendu egiten dira. Lorcaren jerma originala ezagutzen duen edonork argi ikusiko du estruktura obra honetan. Beste alde batetik, claro, gaia beste ikuspegi batetik begiratzen da bai. Berez landa eremuan esan duzun bezala kokatuta dagoen obra bat, gure proposamenean Bilbon oinarrituta dago. Bilbon hiri batean, edo zein hiri izan zitekeen hiri batean, non bai gizonak zein emakumeak lan egiten duten. Biak posi daude, beraien bizitzarekin, baina momentu batean etortzen da amatasun edo aitatasunaren ideia. Eta hortik aurrera datorren guztia. Jerma antzeslanean, uste dut, dakidan gutxiarengatik, ezagik, amatasunaren eta inposizio sozialen inguruan solasten dela, baina ez hainbertze ulertzen dudan neurrian amatasuna inposizio sozial bezala, baizik eta hortzen jermak, nahi dituela izan seme-alabak, eta ez duela lortzen, Juanek ez diolako ematen semerik, seme-alabarik, eta, gainera, akitzen du, eranen dugu nahiko haserre Juanekin, eta hori, baina kasu horretan Lorcak pentsatzen dut mahai gainean jartzen zuena dela, ez dakit, monogamiaren edo matrimonio hoien, ez dakit, inposizio arau sozial hori, ez dakit kasu honetan horrelako gaiak ukitzen dituzuen, amatasuna, ze gai jorratzen dira? Gai pila bat ikutzen dira. Amatasuna ikutzen duzun heinean, eta unibertso horretan mugitzen diren pertsonaje ezberdinak dauden heinean, 360 graduko begirada dagoela esango nuke, ez? Hitz egiten da gure kasuan, pentsatu bere garaian Lorcak idatzi zuenean, emakumeak amak izaten zirela, 20 piko urterekin, oso gazte zirela. Bere garaian, ama ezin izatea, zan, drama bat. Berez emakumeak horretarako existitzen ziren, modu batean. Orduan, bere garaiko jerma horrek ere hitz egiten dau nahiaz, baina askatasunaz, beste gai pila bat jorratzen ditu. Gaur egun, gure adin biologikoa eta gure adin soziala erabat aldendu dira. Pentsa zenbat klinika dauden, fertilitate klinika dauden, gaur egun gure inguruan duela 10 urte ezinezkoa zena, ez? Ia eskultuan sartzen zen jende guztia, aita ama izatera klinika horietan, eta gaur egun normaltzat hartzen dugu, ez? Adin hori igo eginda, guztiok ikusten dugu normala, klinika horiek gure inguruan egotea, ez? Hori ezan gertatzen beste jermaren garaian. Bestalde, korresponsabilitatea, dolu perinatala bai zer gertatzen da umeak hiltzen direnean. Bai jaio, baina bizitzen ez direnean. Zer gertatzen da, Victor agertzen da, ez? Berez Lorcan ere agertzen dana. Victorrek hitz egiten dau, bera aita izan dela, bere lagun batekin, baina ez dira bikoteak. Badago aizpa, ama izan dena, baina ia nahi gabe, oso kontrolean ez daukana, eta momentu batean zalantzan jartzen duena. Ama bat dago, esaten duena, bere garaian hori ez dela zalantzan jartzen. Ama izatea edo ez izatea. Zu eskondu eta ama izaten zinen, ez? Orduan, gai pila bat jorratzen dira. Zeharka, zuzenean,
Bueno, unibertso horretan sartzen zara obra ikusten dozunean, ez? Eta, bueno, izatez netzako hago puntu bat non beti pentsatzen duan, ez? Interesgarria da zuretzat edo ez? Bueno, zu nondik jaio zara, ez? Hartu den erabaki edo hartu ez den erabaki batetik. Beraz, modu batean edo bestean, denoi ikutzen digun zerbait da. Eta aktualitateko kontua, hain zuzen ere atzo Ramon Tamamesek zentsura mozioan Voxeko hautagaiak erraten zuen, aizu, Espainiako emakumeek 2,1 haur izan behar dituzuela. Eta ez zaretela aski haur edukitzen ari, beraz hor etxeko lanak jarri zizkizuen. Bueno, pentsatzen dut olako gaiak nonbaitetik beraz ukituko direla, ez, amatasunaren kontuak eta Jerma obra honetan, joan eta ikustea. Hane, ez dakit pixket, hor, eszenatokiko iruditegiaz edo zerbait kontatzen aldi guzun, puesta estena deitzen den honetaz, bueno, ez dakit zer aurkituko duguan, behintzat halako kata bat ematen alba diguzu. Bada, toki ezberdinak diren toki bat, ez? Beraien etxea, estudioa, kalea edo ospitala izan daitekena. Hor, David Alkortak egin zuen eszenografia, eta horrekin bat, berez, geadak egindako dispositibo bat dago, non nik zuzenean egiten ditudan irudi batzuk. Eta gero elkartzen dira beraien Geada Estudiosen bisualekin. Orduan alde horretatik oso, nik uste dut iruditegi interesgarria daukala. Pertsonaien dagokionez, hane pentsatzen dut, zut Jermaren pertsonaia hartuko duzula, zer moduz izan da pertsonai honen lanketa prozesu hori nola sentitu zara? Oso ondo, egia esan kriston lantaldea izan da, oso errez, hasierako irakurketetatik oso errez etorri izan dena, eta oso gogorra, era berean. Egunero ez dago erdi egiterik, egin behar duzu euneko eunean, ez? Drama honek zentzua izateko. Ez dago, beste modu batean egiterik, edo nik ez dut asmatu ordan egiten dudan bakoitzean, oso esfortzu potentea da. Eta, ez dakit, pentsatzen dut toki batzuetan egin duzuela, emanaldia, publikoaren aldetik, ez dakit, ze sentsazio bildu dituzuen, erreakzioak, hor, temperatura hartu diozue horri? Temperatura beroa. Bai, oso polita izaten ari da buelta. Egia esan, bai, jende nagusi asko atzera egiten dutenean eta berbegirada bat ematen diotenean gertatutakoari edo, ondoan bizi izan dituzten kasu askoei. Orain gaur egun gure inguruan gertatzen ari diren hainbeste gauzen inguruan ere, badago, dolu asko daude eta erabaki asko eta benetan jendearentzako bere bizitzako erabakiak diren erabakiei aurrez aurre jartzen dietenak, ez? Niri, zuzenean, nau harrapatzen urrun, 38 urte dauzkat, ez daukat seme alabarik, badagor puntu bat, non, bada gai potentea, eta bueltan etortzen diren hitzak egia esan opari badira. Igual hobeda bikotean ez joan. Igual hobeda bikotean ez joan, gero igual etxean. Keba. Denetari dago. Drama bat da, baina egia da, nahiko hasiera harina daukala eta espazio bat arnasa hartzeko eta sartzeko. Hortxe, Jerma. Lagunekin, bikotearekin, bakarrik edozein modutan, joan ikustera. Joan ikustera, hortziralean, 8etan, Gaiarren, Jerma, antzeslan hau, ez ditut galdetu bai, ez dakit euskaraz den, gaztelaniaz? Euskaraz. Euskaraz, izanen da. Ez dakit azpitituluak edo badituen, onbaiten irakurri dut olako zerbait ere, eta igual nire asmak. Justo bai. Justo baietz.
Euskaraz antzezlan hau erraten genuen moduan, ostiralean ikusteko aukera, eta besterik gabe, hemen utziko dugu, bakarrik bakizu esaldi hoietako bat eskatuko dizut, marketingiano hoietako bat, zergatik joan behar garen ikustera, Jarma, ostiralean. Ezin duzuelako galdu. Hortzen hitz ederroiekin utziko dugu, gaurkoan Ane Pikaza hemen, guri kontatzen Jarmaren inguruan zertxo bait, eta, nik badut hemen nire inguruan baten bat, etengabe dagoela Jarma ikusi nahirik, eta ez du inoiz lortzen koinziditzea, bere agenda Jarmarekin, baina, erran nahi dut, badagoela zerbait, jendea gustatzen dira. Nola diozu, Ane? Oraingoan bai agian, lortuko duela. Oraingoan ere ezin du, baina, badakit ari dela eskatzen bere herrira ekartzea Jarma, ea lortzen duen. Ane Pikaza, mila esker handiz gurean egoteagatik eta zorte hona. Zeuri, eskerrik asko tarteagatik. Aio. Hauxean gaurkoz, hemen magazinean eskaintzeko genuena, asteazken honetan, bihar ere hortzegunean hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.